gaurkoan gurekin daukagun Maria del Rio, EH Bilduren hautagaia Bilboko udalerako. Eguerdion eta ongi etorri. Eguerdion, Leire. Aipatu dugu, ezta? Oinarri sozialak hala erabakita Bilboko udalerako, datozen udal hauteskundetarako zerrendaburu izango zara, EH Bilduren aldetik, alkatesagai izango zara. Momentu zer batean, ez? Izan ere, ongizate sistema krisian dagoen momentu batean, erronka handiko momentu batean, zer da Bizkaiko hiriburuan rentzat neko zenukena? Lehenengo eta behin, hasi nahi dut, egia da, oinarri eskerrak emanez, sentitu dudan babesagatik eta lagundutelako, erronka honi heltzeko. Eta zer nahi dudan Bilborako, egia esan da gauza asko. Eta baditu urte bat, programa osatzeko eta denon artean erabakitzeko, baina behar bada Bilbo nahi dut hiri bizigarria izatea, eta gozagarria, nola ez, bilbotar guztiontzat eta baita ere, eta garrantzitsua dena, auzo guztientzat, ez? Batzutan esaten digute, Bilbo badela saldu beharreko marka, edo badela postala, edo ez dakit, ez? Olakoak, baina azkenan Bilbo dana da gure hiria, ez? Eta elkarren artean eraiki behar duguna, bereziki bizitza duinak lurtzeko aldera. Eta ere iruditzen zait garrantzitsua bilbotar moduan, eta nolakoa garen jakinda, gure nortasuna ez galtzea, eta hori Bilbo sarro egotea, baina behar bada pizka bat eguneratu beharko dugu hori, eta harro egotea zergatiz, dugun hiri solidarioa, irekia, zenbat gizarte mugimendu hor ditugu pentsionistak, izan ditugu mugimendu feminista, badago gauza asko lantzeko. Euskal Herria Bilduk berriki antolatu du, konferentzia municipalista. Zein garrantzia ematen diozue udal politikei gizarteak aurretik dituen erronkei begira? Beitu, horretan nik esango nuke adierazgarria dela EH Bildu badela lehenengo indar municipalista Euskal Herrian, eta nik uste dut horrek asko esan nahi duela, esan nahi du azkenean herritarrok zuzenean, etzagutzen gaituenean, konfidantza dutela, eta gure gestioan sinisten dutela, eta hori oso pozgarria da, eta aipatzeko modukoa, bada. Nik uste dut batzutan udalak direla herritarrongan gertuen ditugun erakunde eta batzutan zaie duten garrantzia aitortzen, bada toki bat benetan politika eraldatzaileak egin aldirela eta gure eskubideak bermatu aldiren tokiak badirela, bestelako gobernantza moduan egiten badira pertsonengan zentratuta, irekiak, eta bada asko egiteko udaletatik bai. Politika instituzionalerako salto hau nolakoa izaten ari da, izan ere zuzenbidean doktore zara, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, nolatan salto hori? Salto handia, nire militantziatik, beste urrats bat. Dena dan, ez da lehenengo aldia hau egiten dudala. Gipuzkoan EH Bildu izan zenean agintean, diputazioan, neuk egon nintzen zuzendari moduan gizarte politikako departamentuan. Hor Andrés Rodríguez Lejarza zen diputatua, eta oso esperientzia berazgarria izan zen, eta ez soilik talde txukuna sortu genuelako, baizik eta ikusi genuen, batzutan esaten dugu erakundetatik gauza gutxi aldirela, eta ulertzen dut kritika, baina badaukera gauza asko egiteko, eta nik uste dut hor politika eraldatzaileak egin genituela. Horretaz gain, egon izan naiz aholkulari moduan, Bizkaiko batzar nagusietan, EH Bildu talderako, eta hor, oposizioan egonda ere, zein garrantzitsua den, benetan egiten den eguneroko kontrol hori, baina baita ere proposamenak egiteko aukera hori, oposizioan egite ere oso lan egokia izan daiteke. Baina, aitortu behar dut izanek, bilbotarra izanek, bereziki ilusioa egiten didala Bilboko udalera joatea. Egunerokotasuneko gaiei helduta, osakidetzan eta batez ere lehen arretaren egoera salatzen ari dira azken hilabeteotan, langileek eta sindikatuek atzokoan itxialdiak egin zituzten, iganderako manifestazioa ditu dute. Osasunerako eskubidea bermatzen ari dela uste duzu herritarren aldetik Euskal Herrian oro har, baina
Bilbon batez ere. Bai, zoritzarrez niuk kezka nabaritzen dut, orokorrean, eta zoritzarrez mobilizazio horiek eta ez dira berriak, eta egon izan dira greba ere, azkeneko urteotan, eta ez soilik pandemiaren lotuta, aurretik ere egon izan dira, ez da orain bapatean, ematen duen aurrikusi ezin zan egoera, bapatean esaten duten moduan, hau erabaki bada, erabaki politiko bada, eta Bilbon, esaterako, niri umeari dagokion pediatra abando zain de buruagan, kendu dute. Orain ezin gara ara joan, edo La Merced zentroan nik badakitu hain zerbitzu gutxiago dautel, edo lehen, gaixotzen zinenean gabera, mendik gertu, deustuko pakera joateko aukera zegoela, eta hori ere kendu dute, aipatzen dute, eta beste hainbat, zerrenda luzea da, hori dela gutxi ere izan dugu basurtoko kardiologia kenduko dutela, orain atzeratuko da lakentzi hori uda osterako, badago asko zer egitea, eta gogoratzen dut, pandemian esaten genuela zein garrantzitsua den osasuna, eta ematen zuen horrekin ados geundela, baina ez dirudi hori horrela denik, ze azkenean egin beharreko apustu handia da, eta esaten dugunean osasun arreta izan behar da, kalitatezkoa, gertukoa, irisgarria, benetazkoa izateko. Osasungintzarekin lotuta eta oro har zerbitzu publiko guztiekin lotuta hezkuntza eskubideen behatokiak ohartarazi du atzerakada bat antzeman izan dutela euskarari dagokionean. Bilbon zein da argazkia? Herritarrek kezka dute, kezatu dira izan ere behin baino gehiagotan, euskaraz hitz egiteko, bizitzeko ezintasuna dutela. Bai, esango nuke zoritzarrez ez dela bakarrik instituzioetan. Neu normalean beti gogoratzen dut, esaten den positiboak izatearren, esaten dugu Bilbo dala iria euskaldun gehien, gauden iria badala, baina gero erabileranen zoritzarrez ez da horrela, gaude Donostitik eta Gasteizen ondoan, eta zure galderari erantzunez, esaten duzu benetan euskaraz bizi alden, egunero saiakera egiten dugu, baina behar bada indar pizkatxo batekin gehiago euskaraldi garaian, eta ikusi dugu hori ez dela posiblea. Beraz, nik uste dut udaletxetik ezin dena da esan euskera saia bat izan, txokotxo baten eta horrekin emaitza onak, espero. Noski izan behar da gobernosoko apustua eta zehar lerro bat izan beharko da benetan aldaketak lortu nahi baditugu. Eta premiazkoa da, ezin gara itxaroten egon, ze ez dirudi behar besteko aurrera pausuak ematen ari direnik. Etxe bizitzarekin lotutako kezka ere nabaria da, Bizkaiko hiriburuan, batez ere gazteen artean, baina gizartearen orokorrean, zein arazotzen ematen dituzu gai honetan? Hau asko arduratzen nauen gaia da, ze pentsatzen baduzu etxe bizitza eskubidea beste hainbat eskubidei atea irekitzen ditu, eta ez soilik beste hainbat eskubide esaterako gure bizitza proiektua garatzeko funtseskoa da, eta gazteek esaterako ezin izango dute bestelako erabakiak hartu ez badaukate emantzipatzeko, gurasoen etxetik joateko aukera, gero esaterako esaten dute geisten ari dela natalitatea, etxe bizitze gabea nola antolatzen. Hor baditugu, egia da, arazoak asko dira, badugu esaterako alokairuaren presioa, esaten da, bataz beste 1.000 euro baino gehiagokoa dela. Hori, pentsasazu, edo zein soldata arrun batekin, naiz eta lanean egon oso zaila dela, horri aurre egitea. Baina baditugu ere etxeak erosten dituztena, etzen dira fundo buitere horiek, edo batzutan ez horiek bakarrik, edukitzaile batzuk dituztenak etxe asko, edo bat ditugu ere turismorako etxeak, hor asko aztertzea dago. Eta udaletik, zenolako neurriak edo erabakiak hartu daitezke etxe bizitza eskaintzan ditzeko edo eta prezioak mugatzeko, ez dakit zenolako eskumenak izan daitezke bertan? Nik uste dut hor, egin behar dela, erantzunaz dela bakarra, eta neurri ezberdinak hartu behar direla, denak batera, posiblea baldin bada. Eta horretan bai badugu, zer egin bultzatu beharreko dela, hor dauden milaka, esaten daudela etxeak erabili gabe, badugu ere hor etxe publikoak eta kopuru egokia da, baina jarraitzen du kopuru berdina izaten urteetan, sarkituta dago, eta gero bestetik, nolabait, alokairu merkatuan zerbait egin beharko da, nik uste dut badala politika ausartak hartzeko garaia.
Eta honen ondorietako bat ere izan daitezke ere, Bilbon bertan 300 pertsonatik gora kalean bizi direla, egoera normalizatzen ari garela uste duzu? Bai, nik uste dut gai honetan behar bada Bilboko udalak gainezka dagoela, esan genezake, eta nik dena den ez nuke erru guztia Bilboko udalari botako, hor baditugu beste erakundeak zer esan handia dutela, Eusko Jaurlaritzak daukan ardurarekin, baina bereziki aldundiak, bai, eta beharrezkoa da arretartzea, eta hor gizarte zerbitzuenen lege, horrerakoia dugun horretan, eta garatzen, egia esan da, gizarteratzeko arloa beti geratzen zaigun makalena, berra gutxien interesatzen zaiguna da. Beraz ezin dena egin da, gaia izkutatu ezin denean, beste toki batera bideratu, eta hor, ziurazki entzuleak bururaturreko zaie, txurin gertatutakoa, edo tarteka errekalden gertatzen dena, egoera kontrolatu ezin denean, konpondu ordez, beste nun baitera bidale. Dena den, esango zenuke Bilbo harrera hiria badela? Bai, nik esango nuke Bilbo badela harrera hiria, nik esango nuke Bilbo solidarioa dela, baina egia da hortan pentsatzen dudanean burura etortzen zait, auzoetan egin ziren dinamikak, edo burura etortzen zait bereziki ongi etorri errefuxiatuak, beti ez duela behar besteko babesa izan, edo beti ez duela behar besteko oihartzuna izan. Zein erronka edo planteatzen dira gai honetan ere, harrerari dagokionean? Harrerari dagokionean dira maila askotatik, alde batetik esandakoa gizarte zerbitzuen bultzaketa hori, esango genuke badugu oinarrizko beharrak beteta egon behar direla, beste elementuekin jarraitzeko, baina ezin gara horretan geratu. Ditugun guztiok, ditugun beharrak, ez dugu nahi Bilbon izatea bakarrik, nola esaten da, bizirauteko, toki bat bizitzeko toki izan behar da, eta arduan beraz hori baino gehiagora sakondu beharko da. Bilborekin lotutako bi efemeride izan dira duela gutxi, horietako bat duela 85 urte, faxistak Bilbon sartzea lortu zutena. Iragana presente izan da eta etorkizunera begira, zenolako hausnarketa egingo zenuke? Bitu, iruditzen zait, garrantzitsuan ikuste dut gero eta gehiago data hori, egonkortzen ari dela, eta gutxi gora bera egun zehatza ez badakigu ere, espero dugula une hori, eta badakigu non ospatzen dan, eta zer egiten dan. Eta nik uste dut importantea da hori, tartetxo hori hartzea, eta horretan hausnarketa egitea, ze antifasistek zituzten aspirazioak, nahiak, gaur egun indarrean jarraitu behar dutela, eta gaur egun zoritzarrez oso egunerokoa da gaia, eta beraz, hor zeuden, demokrazia gehiago, justizia soleazala, askatasuna, badira gaur egun nahi dugunak ere. Beste femenidean, Bilbo hiriaren sorreraren urte hurrena izan dela. Azken hamarkadetan asko aldatu den hiria da Bilbo, eta aurrerantzean ere hala izatea espero duzu, zenolako aurreikuspenak egiten dituzu, zenolako Bilbo irudikatzen duzu datozen hamarkadetan? Erronka handiak ditugu aurrera begira, ipatzen dira batzu, digitalizazioa, erronka demografikoa, baina baditugu ere oso sakonak izango direnak, esateko aldaketa klimatikoarekin, edo krisi klimatikoarekin ditugunak, eta beraz, urrengo hamarkadetan pentsatu nahi badugu, hasi behar gara planifikatzen, eta hasi behar gara pentsatzen zenolako Bilbo nahi dugu, baina ez datorren urtean, baizik eta 20 urte barru edo 30 urte barru, gauzak denbora daramatelako. Aipatu duzu Bilbo aldaketa handiak izan dituela, eta horrela da, joaten garenean kanpora, eta Bilbokoa garela esaten dugunean, askotan horrelakoak entzun behar ditugu, ze polita dagoen, eta zein txusial zelen, igual oso ondo ez dugu lartzen. Baina hori egia da, eta behar bada, bigarren aldaketa handia emateko unea da. Beharrezkoa da, Bilbo izatea, herritarren bizi garen ongero eta antzekoagoa izatea importantea da, beharrezkoa da hiri inklusiboa izatea, izan behar da hiri bat non
pentsatzen dugun adinekoen pertsonengan, pentsatzen dugun txikienean, eta pentsatzen dugun ere esaterako desgaitasun funtzionalak dituzten pertsonengan. Eta datorren astean, ekainako 28 dugula, nola ez, kolore horiek nahi ditugu, hortzadarreko koloreak, baina nahi dugu hori berdea, morea, gorria, eta horretan pentsatu nahi dugu. Hirigintza ereduarekin lotuta aipatu duzu klima aldaketa, eta aurreko astean bizi izan dugu, bero bolada hori, behin baino gehiagotan errepikatu den mezua da, zein garrantzitsua den hirietan berdeguneak izatea, zuhaitz gehiago izatea, horren arira ere aldaketa emango dela pentsatzekoa da. Bai, gainera, esaten ari digute, baina eta berriro ez dela, badirudi hau ez dela izango kausu isolatu bat, badirudi gero eta horrelako egoera gehiago izango ditugula, eta guztiok badakigu zelako eragina duten, gutxiengoa da, ez duzula ondolo egiten, baina hortik osasunean bestelako eragin sakonagoak izan aldituela, eta bai, funtsezkoa da berdea, zuhaitzak eta berdea izatea gure hirian, ze jakin badakigu gainera, hirietan, landa eremuetan aldera, temperatura are gehiago igotzen dela, dugun egokitzagatik. Eta aurrekoan, pentsatzen egon ginen, ez dela hori horren berritzailea, zezuk joaten bazara Bilboko zonalde, tradizionaleagoa, Oinakasilako parkera edo kanpo volantinera, eta hor zer daude, zuhaitzak, bankuak, iturriak, eta aldiz berriagoak diren zonaldeak, San Pedroko plazan egindako obran edo ohikoa izaten dira, holako parkinak, eta gainean basamortu horiek, hori da berria dena, egin behar duguna da berez berreskuratu bageneukana, eta hor egia da hor pasatzen zarenean freskotasuna eta nabaritzen da. Horrekin lotuta ere eta aipatu duzu Bilbo biziagarriago bateren aldeko aldarri hori, espazio publikoan ere, zenolako aldaketak eman barko lirateke Bilbo biziagarriago hori eskuratzeko herritarren edota herritarren, zerbitzura egongo den hiria izateko? Bai, horretaz gauza asko dago esateko. Niri burura etortzen zai, gogoratzen dut pandemia garaian, geundenan guztiok etxean, eta tarteka bageneukala ordutxo batzuk etxetik alde egiteko, hor nabaritzen zen, ez eudela espazio publiko nahiko, herritarrontza, denok eudela hor batuta, eta hasi zirela kale batzuk musten, espazio hartzen, horrek zeo zer esan nahi du, horretan pentsatu behar dugula herritarron neurrira, oinezko entzat pentsatutakoa, bizikletan da bien entzat, eta hor zera hausnarketu badago, baina espazio publikoetan pentsatzen dudanean, neuk gauza askotan pentsatzen dut. Ze gogoratzen dut ere Bilboko ordenantza egin zenean, eta hor esala egin oso era parte hartzailean, eta hor ere zenolako arazoak egon ziren, zer egiteko aukera dugu espazio publikoan, privatizazioak ematen dira, espazio publikoaren inguruan alde asko daude eta funtsezkoa da bai. Eta eraldaketa honekin lotuta desindustrializazioa egongo litzateke honen erroan ere, 80. hamarkadetik hiri industriala zen Bilbo, eta nola aldatu den sektoreko langilek kezka agertu dute, azken aldian, prekarietatea, ziurgabetasuna dutela, nola ikusten duzu sektorea? Bai, arrazoia ulertzen dut, kezka eta ulertzen dut ardura. Nik esango nuke, egia da, ezin dugula behar bada bueltatu, garai horietara, eta behar bada gaur egun ez genukela onartuko balen, Etxebarria parke orain dena, hor industria handi bat eta kutsakorra egotea, hiri etxeetatik gertu, eta behar bada hori ez da posiblea gaur egun, baina horrek ez du esan nahi industriaretiko dugun lotura utzi behar denik, industria ezberdinak daude, industria asko daude, garbi teknologiai lotuagoak direnak, daudenak, zientziai lotuagoak daudenak, eta gero bestetik ere Bilbo izan daiteke eskualde industrial baten burua ere, eta hor ere lidergo hartzea. Hainbat erpin, aipatu ditugu dagoeneko, baina labur bilduta, Maria del Rio Bilboko udalerako hautagaitza indartuko balu, alkateza izango balitz, zertan antzemango lukete herritarrek, hiritarrek, zenolako aldaketak antzemango lituzkete? Bale, asmatzera lehenengo, neuk esango nukena da, bateak ireki, modu benetakoa eta simboliko baten ere, zein
garrantzitsua den, hitz egin dugu orain arte gobernantza berriaz parte hartzeaz, ez? Hori garrantzitsua da, eta nire lana izango da, eta ez daukat lan egiteari, ez? Beldurra, alik eta gehien egitea aliantzak sortzeko, ez? Gehiengoak sortzeko, eta nik uste dut egia da ez dela beti erraza, baina benetan merezi du. Horrela lortuko dugulako guztion, ez? Interesak identifikatzea, eta jende gehiago lanean bagaude, ez? Seguru ideia hobeagoak lortuko ditugula. Eta horrela bururatzen zait emakumeen etxea, ez? Oraindik ez dugula, eta hor esaterako kudeaketa edo kogestionez, eredu horretan, eredu interesgarri bat izan daitekela, eta hortik hastea ez legoke txarto. Maria del Rio, EH Bilduren hautagaia Bilboko udalerako, mila esker gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko, Leire. Eta tarte bat, eta jarrai